Denok, bederatzigarren jardunaldi honetara. Queríamos primeramente agradecer a la Diputación por la ayuda que nos da al Colegio de Arquitectos y Arquitectas para poder organizar este tipo de jornadas de reflexión sobre el territorio, el tipo de modelo de ciudad que queremos. Y bueno, esta es la 9ª jornada. Estas jornadas comenzaron más o menos hace un par de años, exactamente diría, ¿no? En otoño del 2022, en las que comenzamos con los cuarteles de Loyola. Entre tanto, ha habido diferentes temas relacionados con el urbanismo. El entorno urbano también ha estado presente. Este año ha tocado más bien el tema de la rehabilitación de fachadas, rehabilitación de cascos históricos. Ahora estamos con rehabilitación de caseríos. También hemos hablado se ha debatido sobre el Cerro de San Bartolomé y todavía, pues la idea es seguir haciendo este tipo de actividades de cara al año que viene. La Comisión de Cultura se ocupa de organizar estas jornadas y también queríamos agradecer al Ayuntamiento, aquí al Ayuntamiento de Tolosa. Hemos hecho otra jornada fuera de Donosti. Como sabéis, estamos en este momento de obras en la sede colegial, no tenemos una sala donde podemos organizar estas actividades y de esta manera las hemos sacado fuera de la ciudad, fuera de Donosti. Y para sorpresa nuestra ha tenido muy buena acogida y va a ser una dinámica que se pretende seguir de cara al año que viene. Entonces, no sé si sabéis, la anterior jornada fuera de Donosti fue en Oñati, ahora es aquí, en Tolosa. El año que viene ya se verá. La intención es realizar una encuesta entre el colectivo de colegiados y colegiadas para que nos aporten sus ideas, qué lugares les parece interesante para realizar más actividades de este tipo y también qué temas podían ser de debate o de interés dentro de la ciudadanía, dentro del colectivo de colegiados y colegiadas y la ciudadanía también. Eta horrekin, sarrera txiki honekin, nahi dute ongi etorri eman gaurko hizlariei. Alde batetik daukagu gaur gurekin Azahara Domínguez, dala diputadua, Lurralde Antolaketa, Turismo eta Mugikortasun Sailean. Gero daukagu Alberto, baserri buruz hitz egingo diguna, Ainhoa... Ez? Zer? Luis. Luis, Luis Alberdi, barkatu. Izen aldatu dizut. Ainhoa barkatu. Gero, Ainhoa Negeruela, arkitektoa, eta baserri mundun baita berritzen eta giltzen dana. Eta Ibon, eskolako irakaslea, eta baita landamunduko horretan jakintza duena. Besterik gabe, sarrera emango dizugu, Oianak egingo du moderadora lana, Oiana Santolaria dela kulturako batzordeko kidetako bat. Besterik gabe, sarrera ematen digu Azaharari. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Buenas tardes a todos y a todas. Arratsaldeon guztioi eta mila esker gaurkoan Tolosara gerturatzeagatik. Como decía Itziar y lo comentaba con Oiana, siempre son un éxito todas las jornadas que realizáis, pero sobre todo las que realizáis fuera de la capital. Y yo creo que eso es buen síntoma de lo vivo que está el territorio. Así que quiero agradeceros a todas y a todos vosotros que os hayáis acercado hoy aquí también para este foro de reflexión. Yo creo que es muy importante, como decíamos en otras ocasiones, que salgamos de la capital, que nos acerquemos al territorio, que no sean solo palabras, sino también hechos. Así que enhorabuena. Como decía, antes de comenzar, quisiera agradecer al Colegio Oficial de Arquitectos Vasco Navarro por permitirme dirigirme a todos ustedes en la jornada de cierre de este ciclo que se ha desarrollado durante este año. Es una labor que llevamos realizando desde el departamento de la mano también del director de Ordenación del Territorio que me acompaña hoy aquí, Miguel Ángel Crespo. Porque desde el departamento que dirijo entendemos que Guipúzcoa es un espacio metropolitano policéntrico articulado en diferentes cabeceras de valle. Un territorio que creemos que tiene que ser equilibrado, tiene que ser sostenible, inclusivo y igualitario, y equilibrado también en sus relaciones espaciales. Ikus dezakegunez, Gipuzkoan etengabe mugitzen ari dira biztanleak hiri eremuetara eta horren ondorioz landa eremuak jende susteen ari dira. Gai horri buruz aurrerago hitz egingo dut.
Sozialki eta ingurumenaren aldetik iraunkorra den Gipuzkoa batez ari gara. Ezin da lurralde orekaturik egon, aberastasuna gutxi batzuek metatzen badute eta geografikoki hirigune gutxi batzuetan kontzentratzen badira. Era berean ezin da orekarik egon giza jarduerak ingurune naturalean eragiten dituen ondorioak arintzeko eta prebenitzeko jarduten duen ingurumen politikarik gabe. Eta azkenik, babesgabetasun egoeran dauden pertsona guztiak uzten baditu ezin izango da orekatua ez da jasangarria izan ere. Eta noski lurraldea ikuspegi feminista kontuan hartuta antolatu behar dugu. Gizonentzat pentsatutako hiri batek gizonarentzat bakarrik balio du, baina emakumearentzat planifikatutako hiri batek gizonentzaret baita ere eta emakumearentzat balio du. Eta hori kontuan izan behar dugu. Tras esta breve introducción, sí que me gustaría centrarme ahora en el objeto de la sesión de hoy, que es la rehabilitación de caseríos. Y más que en rehabilitaciones de tipo arquitectónico, me interesa más adentrarme en las posibilidades que éstas ofrecen desde el punto de vista de los recursos económicos y social. Y voy a tratar sobre el caserío como un elemento fundamental del hábitat rural de nuestra tierra, de Guipúzcoa. La preservación del caserío como unidad habitable es necesaria para fijar la población en los ámbitos rurales y esto es fundamental para poder preservar también los ecosistemas. Y solo allí donde hay actividad primaria el terreno se conserva en buenas condiciones ambientales y se protege también de la degradación. Y trabajar por el mantenimiento de la población en su entorno social es primordial para luchar contra el despoblamiento, contra el desequilibrio territorial y también por nuestra sociedad. Uno de los elementos que ayuda a fijar la población en las áreas rurales es la diversidad de actividad económica en el medio rural y dentro de esa diversidad lo es sin duda el turismo. Como bien decía Itziar, llevamos la cartera de movilidad, de ordenación del territorio, pero también del turismo en Guipúzcoa. Y como responsable foral del turismo estamos trabajando para desarrollar en un programa que esté basado en turismo regenerativo. Se trata de poder buscar una alianza entre el turismo y la conservación natural, convirtiendo a nuestros visitantes en participantes también de la conservación del medio rural. Es decir, queremos que quien nos visite sea también guardián de nuestro territorio, sean también guardianes y guardianes de nuestros valores como guipuzcoanos. Y aquí es donde la rehabilitación del caserío como recurso turístico puede jugar un papel muy importante. Un caserío rehabilitado puede ser un elemento que atraiga visitantes para su observación y conocimiento y puede también ser un alojamiento. Pero, sin embargo, aquí se presentan ciertas dificultades. A tenor de la legislación urbanística y de ordenación del territorio actualmente en vigor es prácticamente imposible autorizar una actividad turística en un caserío, salvo la del agroturismo, ya que esta comparte también y vincula la actividad en la casa y la explotación agroganadera. Las restricciones existentes a la implantación de nuevas actividades en el suelo no urbanizable nos están impidiendo también dar una salida aceptable a este problema. Y en estos momentos el Gobierno vasco está tramitando el Plan Territorial Sectorial de Turismo y creemos que es una excelente oportunidad para poder abrir a la posibilidad de permitir usos hoteleros en determinados caseríos. Y digo determinados, ya que tampoco se trata de convertir el medio rural en una continuación de la expansión hotelera, pero sí que creemos que hay caseríos que podrían encontrar un uso hotelero y de esta manera una posibilidad de desarrollo y de reactivación económica local de donde se encuentren. Y además también nos ayudarían a descongestionar de turistas ciertos focos que comienzan a dar síntomas preocupantes. No quisiera terminar sin dedicar también unas palabras al fundamental papel que la mujer ocupa en el ámbito rural y también en el ámbito del mantenimiento de los caseríos. Ya que han sido ellas históricamente las que han llevado las riendas del caserío, creo que también merecen un reconocimiento por la labor silenciada, en muchos casos, que han llevado durante tantos y tantos años aquí en el territorio. Y termino de nuevo felicitando al colegio por estas jornadas, agradeciéndoles de nuevo la labor que están llevando a cabo durante todo el año y sobre todo en esa generación de conocimiento en torno a nuestro propio territorio. Y también deseo que todas y todos ustedes disfruten de la jornada de hoy,
que sin ninguna duda, ya nos dirá después Ollana cuando se haga la valoración del ciclo de este año, me decía que habían sido todo un éxito, decíamos también que hoy las realizábamos en Tolosa y que ha tenido un buen recibimiento por parte del entorno, la respuesta ha sido muy positiva y solo hay que mirar la sala para ello. Os animo también a que sigamos conjuntamente trabajando en esta reflexión del territorio que queremos, que construyamos una Guipúzcoa social, una Guipúzcoa bien cohesionada, porque es fundamental, ¿no?, para poder dejar también para las futuras generaciones. Y además, y ya para terminar, el otro día teníamos ocasión también de reflexionar lo importante que es todos estos desarrollos que se van a realizar, y más con todo lo que hemos vivido durante estas últimas semanas en Valencia, entre otras. O sea que estamos ante un reto mayúsculo, tenemos que ser muy, muy responsables, pero también creo que es hora de quitarnos esa venda de los ojos y hablar las cosas por su nombre y empezar también a centrarnos en los debates. Así que enhorabuena y gracias a todos y a todas ustedes por acercaros también a este día, de esta tarde de jueves, a reflexionar con todos nosotros. Eskerrik asko berriro. Bueno, eskerrik asko Itziar, eskerrik asko Azahara, eta eskerrik asko nola ez hurbildu zareten guztioi. Egia esan da, Azaharak esan duen bezala, izugarrizko arrakasta eduki du oraingoak, ez dakite Tolosa hiria aukeratu dugulako, edo gaiak benetan interesa piztu duelako, baina uste dut rekord bat bete dugula gaur, ez? Bueno, Itziarrek aipatu duen bezala, 9. jardunaldia da hau, eta espero dezagun 2025ean jarraitu alizatea dinamika honekin. Ni motz izango naiz, berez ez hitzaian tokatzen niri moderatzea jardunaldi hau, Jon Eminerrek egin barzuen, udal arkitektoa, baina osasun kontuengatik ezin izan du gerturatu, eta besarkada handi bat, bialtzen diote, alaister sendatzen den, eta ni moderatuko dut jardunaldia. Pixkat gaian kokatzeko, baserriaren eraberritzeari buruz hitz egingo dugu, eta ez gara sartuko saio hontan landalurrari ze eragin izan diezaioken, ez eta landalurran dauden herrietan edo ze eragin izan dezakeen erabilera aldaketak. Eraikina berari buruz hitz egin nahi dugu. Baserrien errealitatea oso anitza da, gero Luisek asko hobeto azalduko digu. Hemen jarri dituan irudi hauek pixkat gaian sartzeko dira, Egartu Beiti baserria denok ezagutzen duguna, Ezkio itsasoan kokatua dagoena, eta ondoan dagoen argazkia bera barruan duen egiturari nata, ez? Askotan baserriak bai kanpotikan begiratzen ditugu, baina agian ondarea barruan dagoen egitura edo elementu batzuk izan beharko lirateke, ez? Eta hor hausnarketa gero aurrerago egingo dugu. Baserriaren tipologia ezagutzen dugu, nolakoa den, hasiera batean erabilera anitzeko industria bezala deskribitu dezakegu, eta kanpotikan oso azalera handikoa da, azalera handiko eraikina da, eta gogueko oso txikia ditu, eta horrek ere hainbat arazo planteatuko digu gero eraberritzean. Mota guztietakoak daude, eta evoluzio ezberdina izan dute. Hemen aian ikusten dugun hau ere, ondokoarekin konparatzen baldin badugu, beste hainbat esku hartze izan ditu, agian ezain aproposak izan direnak. Tamalez, eta noski mahai gainean jarriko dugu, gaur egungo baserri askoren egoera hau da. Arrazoi batengatik edo beste batengatik ondarea galtzen ari gara, arrazoiak gaur hausnartuko ditugu, izan daiteke, beraien mantenimentua oso garestia delako, kokatua dagoen tokiagatik, irisgarritasuna ez delako egokiena, jabegotasuna ere hor dago, eta aipatuko dugu ere hainbat arauk zaildu egiten dutela beraien eraberritzea, errepide baten ondoan dagoelako, ibai baten ondoan edo dena delakoa. Eta bigarren bloke horretan eraberritzeen inguruan hitz egingo dugu. Nola egin behar diran eraberritze horiek, ze erabilera aldi egun eman, baserriei, berezko itxura hori mantendu behar dugun, aukera daukagun beste tendentzia batzuk sartzeko, barruan dauden elementu horiek nola berritu behar ditugun, araudia, udala araudia, edo bestelakoa nola eragiten duen guzti honetan, eta horri buruz bigarren blokean hitz egingo dugu. Horretarako, luzatuko gehiagi, 3 hizlariak eta 3 adituak hemen baititugu, Luis Alberdi, Ainhoa Negeruela eta Ibon Telleria. Eta,
sarrera txiki modura da aurkezpen modura, aipatu Luis Alberdi, Azkoitiarra dela, 71 jaio zen, naiz eta orain Iruñan bizi den. 85ean amaitu zituen bere ikasketak, Nafarroako arkitektura eskolan, eta obra ugari egin ditu, bai birgaitzeak eta baita obra berriko eraikinak ere bai, Nafarroan bereziki, baina beste hainbat tokitan ere bai. Eta obra guzti horien artean eraberritze asko burutu ditu baserrietan. Batzuk aipatzearren, Akuazela Zestoan, Aizpurua Donostian, Murgiaran, Mutiloan, Sariaundi, Usurbilen eta beste hainbeste. Eta iaz liburu bat argitaratu zuen, urtarrian kolegioan delegaritzan aurkezpena egin zuena, izenburua Arquitectura del Caserío en Gipuzkoa, Historia, Tipologías, Evolución, siglos XIII-XX, da, eta benetan oso liburu interesgarria eta gomendagarria da. Ainhoa, ondoan daukaguna, Ainhoa Negeruela, 74ean jaio zen Oñatin, 74ean, Ibon bezala, adin berdinekoak dira, orain Lasarte bizi da. 83ean amaitu zituen ikasketak Donostiako eskolan, baina Austriako gerratzen ere ikasi zuen, karrera amaierako lan Indian egin zuen, eta behin amaitutakoan Berlinen egin zituen praktikak hor estudio batean. 2002tik hemen Euskal Herrian bizi da eta lanean arkitekto gisa. Obra ugari egin ditu ere bai, Oinberriko eraikinak eta baita eraberritzeak eta bereziki baserrien eraberritzeetan aritzen da. Eta batzuk aipatzearren, Azterrikakua berriatuan, Bide Bitarte, Mutilea Barren, Iturbe Zaharra, Ibarrangelun, Janduztegia Badinon eta beste hainbeste. Eta azkenik Ibon Teieria, 74ean jaiozan ere bai, esan bezala, Ainhoa bezala, hemen erdia. Arkitekto doktorea da eta unibertsitateko irakaslea hemen Donostiko eskolan. Proiektotako irakaslea da eta baita ondarearen arloko birgaitze irakasgaietan irakasle. Hainbat artikulu argitaratu ditu eta hainbat ikerketa lan garatu ditu Euskal baserriari eta bere zurezko egiturari buruz. Eta bere tesia ere baserrien ingurukoa da, bere izenburua 15. mendeko baserri mota baten bizitza eta eraikuntza bilakaeraren erlazioari buruzkoa da. Eta arkitekto gisa ere landa inguruneko ondare eraikinak zaharberritzeko hainbat lan egin ditu. Arratsalde on guztioi. Nik azkar egingo dut nire hitzaldia, titular moduan ideatxo batzu botako ditut, eta nire gaia da baserria usteko eta galtzeko prozesu geldiezinari buruz. Batez ere azkeneko urtetan ikerketan ibili naizenean da ikusten ditut baserri asko daude argazki honen itxurakoak, eta horri buruz ideiatxo batzuk botatzea da. Historia, egungo egoera, eta proposamen batzuk etorkizunarako. Baserria, 15. mendetiken edukiontzi handi batetiken, 21. mendean etxe bizitza bakar bateraino heltzen ari gera. Evoluzio luzea izan du, baina azken mende honetan ondare galera ikeragarria izan da. Prozeso historiko honi buruz, datotxo batzuk emateko bakarrikan, lehenengo fase hau hasiera industria iraultzarekin kokatu daiteke. 1840 urtetik aurrera industria hasi zanean orduan hasten da. Lehenengo bi faseak, gerra karlista bigarrena era izan zan hor bitartean, baina bigarren fasean kokatzen dut Espainiako gerra zibila bitarteko tartea, eta gero gerra zibiliatikan demokrazia etorri bitartekoa jartzen ditut. Batez ere jartzen ditut hauek legeen arabera desberdinak izan dielako. Bi lehenengo fase hauetan historian zehar ikusten dira, lehenengo galtzen hasi ziren 19. mendean egindako baserriak gehienak. 19. mendean baserri asko egintzen, baserri oso txikiak askotan, lur oso okarreko lekutan, urruti, alokatzeko gehien bat, eta edozer borda, edozer leku, geizkiari naiz ez, edozer lekutan baserriak egin ziren. Eta aurrenekoak galtzen horiek azten dira, azkar gainera.
Eta hemen bi adibide jarri ditzute, Tolosakoa, bat Arrupe, hori 19. mendekoa zen, eta bestea ez 19koa, 18koa, baino honen kasua, bigarren kasukoa izango zen, urrun zeuden baserriak, hauek ere. Nahi. Bigarrengo fasea, nik 3. eta 4. deitu ditutenak, izango litzazkeia, demokrazia hasi zanetikan, aurreneko Espainiako legediak hasi zian, jartzen, ezta? Bai patrimonio aldetikan, da bai lei del suelo, eta bar, ezta? Eta 4. fasea izango litzakeia, Eusko Jaurlaritzak ateatako legeriaren barruan. Ja, bigarren fase hauetan, kaltetutako baserriak aurrekoak bezala berdin jarraitu zuten, baino bi gauza desberdina ikusten dira. Bada, hirigintza edapenak harrapatutako baserriak hasten dira hondatzen, kasu honetan hemen beko partean jarri dizutet, adibide moduan Azpeitiko Garmendia, arkitektura aldetikan interesa handia zeuken baserria, hor ikusten duzu arkoa eta baita estruktura ere, baino bestaldetiken historikoki ere sekulako garrantzia zuen. Garmendia orubea ja azaltzen da, Azpeitiko herriaren fundazio gutunean ja azaltzen da, hitz hori azaltzen da. 1310 lehenengo aldiz Azpeiti intentua izan zuenean. Orduan, kaltea ez da bakarrikan arkitektura aldeko kaltea, baizik historikoa ere sekulakoa izan da. Eta bigarrena da berriz, bigarren faktoria izango litzake, garai hauetan agertzen dana, eraberrikuntzak. Eraberrikuntzak ere nik behintzat jartzen ditut galtzearen pare askotan, ez? Estadistikamente ez da barruan sartuko, baino niretzako adibidez hemen Usabal baserria Tolosakoa, argazki honetan ikusten da ze struktura interesgarri zuen, baino aldatu egin zen eta berrikuntzarekin dena galdu zen. Orduan, baserria hor dago, baino zeukan balore guztiak galdu egin du. Prozeso honen datu batzuk jartzeko, ekarri ditut bakarrikan Iñaki Linazasoro Caseríos de Gipuzkoan liburuan biltzen dituen datu batzuk ikusteko. Eta datu haue dira, demokrazia etorri aurreko datuak. Orduan, Gipuzkoan zeuden garai hartan 1972ko datuak dira hauek, 10.000 baino pixka gutxiago baserri. Eta kaltetutako, hoien barruan, kaltetutako baserria ja zeudenak zian, hauek beak jartzen dituen zerrendak dira, bizigabea zeuden 1.200 pasatxo, ondatutakoak 200 gora, galtzekoak esaten du momentu hartan, eta ez ditu bere zerrendan sartzen 80, eta gero erabilera aldatutakoak ja 300 inguruan. Orduan, denak batuko bainuzke, 1.800 pasa. Osea, ia gaude 20 punto porcentaia helduta, garai hortan. Gaurko egoerari begiratuta, hasieran esan dudan bezala, nik 40 urte damartzat gutxi gora bera baserrien buruz gauzak ikusten, eta ni neuk dokumentatuta dauzkaten baserria jartzen ditut hemen 167 dauzkat, dokumentatuta. Interesdun baserriak eta galduta daudenak. Eta hemen ez ditut kontuan hartzen eraberrituta daudenak. Orduan, nik hauek ikusi baldin baditut gaurko datuak askoz handiago gehiago dira. Hauen aldien askoz gogorrago. Eta hori, eta eraberritutakoak kontuan hartu gabe. Nola jarraitzen dute gaurko egunean galtzen baserriak? Bi mota izango litzazke, leheno historikoki agertzen dian berdinak, bat hondamendia eta bestea zuteak. Hemen beko parten jarri ditzutet, orain dela urte gutxi galdutakoak, bigiriztain handi hemen alegian ondoan dagoena, adibidez,
utzi eta erori egintzan, da erori zanean, bota eta etxe berria eginda dago gaurko unean, ez? Oso interesgarria zen baserria. Eta alboan berriz askotikoa, hau nire herrikoa, zegoen 15. mendean zegoen honena, zute baten bitartez, erre eta galdu egintzen. Eta azaltzen dira, aipatutako eraberrikuntzak eta katalogazio eskazaren arabera galdu diran baserriak ere bai, gara jontan. Eraberrikuntzan buruz, ekarri ditut bi argazki, erakusteko bi argazkiren bitartez zer gertatzen ari diren. Ezkerreko aldean Orbezorain baserria 20. mende erdian zeukan itxura, ikusten duzute. Garai hortan baserri asko zeuden itxura originala mantentzen zutenak, eta beste aldean daukazute 2009an zeuken itxura. Ez dauka zer ikusirik baserri horrek, ez? Nik ezagutu nuen barruko estrukturaren parte bat interesgarria izugarri, baina horire galdu du, orduan bai kanpo eta bai barrutikan dena galduta dago. Estadistikamente berriro esango dut baserri hori hor dago, baina niretzako baserria galduta dago. Eta gaina hori, 50 urtean galdu dugu sekulako dato pila bat. Gaurko egungo katalogazioaren resumentxo bat emateko, denok arkitektuak lanean zabiltzate, eta orduan ikusiko zendukete, herri guztietan iaia katalogazioak antzekoa dira, ez? Da, egoten dira, 3 mailatan desberdinduta. Lehenengoa izango litzake izendatuta daude monumentuak, 2. maila udal bakoitzak bere ondasun interesgarriak ikusten dituenak, eta geho ustezko zona arkeologiko bezala izendatuta daudenak. Tolosaren adibide bezala, Sarobe berri lehenengo mailakoa izango litzake, eta Pikuaga 2. mailakoa. Zein dira katalogazioaren akatzak nire ustez, dezente daude, baina bat bakarrik esango dizutet adibide moduan, ez? Lehenengo mailako katalogazioan dena deskribapen bat daukate, katalogazioak, dataketa bat eta arkitekturaren deskribapen bat. Bai deskribapenean da bai dataketan akatz asko daude. Hemen adibide moduan, etxe handi lizartzakoa ekarri dizutet, eta deskribapenean begiratzen baduzuta jartzen du dela 16. mendeko dolare gotikoa jartzen du dela. Hori artxiboetan juten bazerate eta begiratzen baduzute, ez da horrela. Artxiboetan dago kontratua, berrera ikitzeko kontratua nola egintzan 1611an. Esango duzute, ez teki, igual hainbesteko errorea, ez, ze importazioko, ez, 16 edo 17koa izan. Izan liteke, ez da? Niretzako arazoa ez da hori. Arazoa da, deskribapen guztiak daude eginda ikerketa historikorik egin gabe. Ikerketa dago bakarrik eginda ikusi baserria eta ikusten dugun arabera egindako deskribapen bada bakarrikan. Orduan faioak ez dira bakarrikan dauden faioak deskribapenak, dira ez dala ikerketarik egin. Da hori gaurko egunean nik ezinezkoa bilatzen dut. Orduan, Eusko Jaurlaritzako deskribapen guztiak horrela daude. Udal mailako katalogazioan zer gertatzen da? Hori ere bai, eta arazoa orain dela urte gutxi arte izan da, katalogazioak eskasa zirela oso. Adibidez bezala, karridez sari handi, hau berritu genuen 2012an, eta orduan usurbilen etzegoen hau babestuta. Hau nagusiak nahi izan zutelako, egin genuen dagoen bezala obra hori. Baina nagusiak nahi izan espazuen, bota egingo zen, eta galdu egingo zen. Orduan, garai hortan oso akatz asko zeuden. Gaurko egunean pixkat hobeto daude, baina hala eta guztiz
gehienak, katalogazio gehienak, kanpoko itxuraren arabera eginda daude. Kanpoko interes elementoko adierazgarrienak jarri eta barrukoa aztertu gabe. Eta nola ez, leheno esan dudan bezala, ikerketa historikorik inungo hori gabe. Alboan adibidez bestea jarri dut, Ugarte Torre Askoitikoa berriro ere, hori ere babestu gabe zegoen, kanpotikan gauza asko ez ziralako ikusten, baina barruan zeuken egitura izugarrizko interes duna zuen. Hori pixka deskribitzeko karratu baten barruan poste bakarreko estruktura zen, poste horrek dena bai forjatuak eta bai tilatu uste zuen, eta goian zabaltze zen aterkin bat moduan 8 erresumarekin, 2 nibeletako 8 erresumarekin. Orduan hori babestuten aloetxegoen, galdu egintzen, bota egintzen. Bueno, ja ez asko luzatzeko, proposamen bezala, idea etxo batzuk gero nahi badezute luzago hitz egiteko. Katalogazioari buruz, esan dudan bezala, baserriak tipologia asko izan ditu historikoki. Baserria ez da tipologi bat eta modelo bat, ez asko daude. Eta orduan, ezin liteke nire iritziz ez babes eta ez jarduketa soluzio berdinak aplikatu, 15. mendeko baserri bati edo 19. mendeko baserri bati. Baserri bakoitzarentzako xehetasunak egin behar dira niretzako. Ez da nahikoa zerrenda bat egitea. Zerrendarekin ez da ezer egiten. Katalogazioa oinarritu behar da gaina kanpoko eta barruko elementu guztiekin. Eta nola ez artxiboko ikerketa historiko lan batekin. Esku hartze arkitektonikoi buruz berriz, dudarik ez dago laguntza ekonomikoa beharrezkoa dela. Eta laguntza horrek etorri beharko luke bat, babesarekin. Ze babes maila jartzen den, arekin etorri beharko luke. Eta gero, esku hartzeko irizpideak, araudi berrietara beharko litzake egokitu denak. Oaindik jarraitzen dugu normatiba lehenoko zarren egokitako gauzarekin. Eta bizigarritasun legea adibidez, kodigo teknikoa eta hor dauzkagu ez dakigula ondo nola hartu. Eta azkenik, divulgazioari buruz berriz, baserri historia eta arkitektura buruzko ezjakintasuna handia dago, oso handia. Denak pentsatzen dugu, badakigula zer dan baserria eta gizarteak pentsatzen du badakiela, baina ez, realidadea ez da hori. Eta beharrezkoa da divulgazio lan handia egitea eta gizarteak ondarea bintzat zaintzan garrantzia jabetu dadin. Eta nik honekin bukatzen dut, eta gero nahi badezute, gehiago hitz egingo dugu. Arratsaldeon, da eskerrik asko gerturatu izanagatik. Nik baserrien eraberritzeari buruz hitz egingo dut, eta, eraberritze bat hasi aurretik, kasu batzutan zenbait baimen lortu behar izaten dira, ez? Adibidez, azpiegituretarako eta lurralde garapenerako sailean, baserri bat, errepide baten alboan baldin badau, errepide bakoitzak, bere alboan, albo banatan, eragin eremu bat izaten dago, ez? Errepide motaren arabera, eremu hori izan daiteke 12 metro, 18, 25, edo kasu hontan autopista baten alboan egonezkero 100 metrotakoa da, albo banatan. Orduan, guk eraberritu behar dugun baserria eremu hortan kokatuta baldin badago, baimena eskatu behar da diputazioan eraberritze lanak egiteko. Eta normalian, kontserbazioa eta ornatua bakarrik baimentzen dituzte, hau da, arotzeria aldatu, margotu edo lan puntual batzuk egin. Gero egia da, espropiazio diru kontuakin, akordion batetara iritsi daitekeela diputazioarekin, baina printzipioz, horiek dia baimentzen dian lanak. Eta ondorioz, errepide askon albotan ikusten dira etxe bizitzak salgai edo erortzeko zorian, ez? Eta arrazoietariko bat, hau izan daiteke.
Uraren Euskal Agentziarekin berdin. Gure baserria erreka edo ibai baten albuan, uste dut 100 metro diala, 100 metrotako diametro batian kokatuta baldin badago, uraki baimena eskatu behar zaio obrak egin aurretik. Eta kasu hontan urak bai sartzen da baserri hortako saneamentuko uren depurazio mailarekin. Eta baita baserri horrek uholdeak edo izateko arriskua baldin badauka, baserri inguruko lur mugimenduekin ere sartuko da eta baimenduko ditu edo ez lur mugimendu horiek. Bestalde, baserri batek Luisek esan dauen moduan, presuntzio arkeologikoa izan dezake, eta hola baldin bada, induzketa batzuk egin behar dira, aztarnaren bat edo zerbait bertan aurkitzen otedan ikusteko, eta txosten hori diputaziora eraman behar da, eta gero erabakiko da, obra lanak baimentzen dian, edo induzketa sakonagoak egin behar ote dian. Eta laugarren puntu moduan ondarea. Baserri gehienak ez daude katalogatuta, ez daude inventariatuta. Batzutan kanpotik fatxadan ikusten da balio historikoa badaukala, bere egurrezko bilbaduragatik edo harlanduzko horma bat daukalako edo arku motagatik. Beste askotan, kanpotik ez da antzematen barruan ze balore daukan baserri horrek. Eta zoritxarrez, baserri barrutara ez da inor sartu barruko egoera zerrendatzeko eta kanpoko lanak ere ez dira egin. Luisek esan dauenan arira, nik uste dut baserri bakoitza bai historikoki eta bai babestu beharreko elementuak, bai jatorrizko egitura guzti horiek ondo jasota egon beharko liratekela gero eraberritzerakoan guri ere lana errezteko. Udal arauetan ere ez da oso ikerketa sakonik egin izan, udaletxe batzutan baserri bakoitza, baserrien fitxak egin dituzte, baserriei buruzko historia aipatuz, edo kanpotik ikusita, bigarren irudi hortan bezala, kanpotik ikusita baserri horrek izan ditzakeen elementu babesgarriak aipatuz, edo Arrankudiaga Zoiloko udalak adibidez, fitxa batzuk atera ditu, bertan baserri bakoitzaren data agertzen da, ez dakit ze artxibo lan egin ote dan, baina data agertzen da, aipatzen da ia jatorrezko egitura mantentzen duen edo ez, eta baita ze elementu babesgarri dituen. Eta kasu hontan, udal honetan, gerora baserri hori nola banatu daitekeen ere proposatzen da. Baina normalian udal arauetan eraberritzerako orduan, baserriak eraberritzerako orduan, aipatzen dian gauzak dia volumetrea mantendu behar dela, hegaletarako gehienezko altuera, gailurrerako gehienezko altuera, eta askotan baldintza horiek beteta baserriaren barruko egitura ordezkatu daiteke, hormigoizko egitura egin daiteke, baserriaren itxura, fatxadak desitxuratu daitezke eta altxaera urbano berri bat eraiki eta guzti hori udal arauak beteta. Orduan, badirudi askotan norberaren borondatearen esku dagoela baserria mantendu edo ez. Eta badakit udalentzako ere lan nekeza dela udalerriko baserri bakoitzaren fitxa ganorazko bat eta zehatz bat egitea, baina egin beharko da. Eta berez bitarte hortan nik uste dut presuntzio arkeologikoa dagoen bezala, ondare presuntzioa ere egon beharko litzatekela. Eta baserriak eraberritzerako orduan lehen etxi baserri hori mantendu egin behar dela. Eta mantenduko ez bada hori justifikatu. Hori justifikatzea eskatu. Eta eraberritze prozesuan sartuta, gaur egun dagoen beste arazo handi bat da eskulan gabezia. Arotz, argin asko jubilatzeko zorian daude
eta gremioa edo ofizioa ezagutzen duen langile gutxi dago, gero eta gutxiago. Eta bestalde, nik uste dut eskulana ere gaur egun oso garesti dagoela. Egia da, egurrezko forjatu bat edo egurrezko teilatu bat mantentzeak eskulan asko eskatzen dauela, banaka-banaka nibelatu behar dialako, solibo danak, zatika, gero teja arabea jartzen espaldin bada, oso nibelatuta egon behar dalako teilatua, eta guzti horrek eskulan asko eskatzen dauelako, eta eskulana garesti, eskulana ordainaraztia bezeruari ez dalako askotan erreza izaten. Askoz errezagoa da, eskuadria perfektua daukan egur laminatua ekarri eta forjatua edo teilatua aztebetian berreraiki. Eta beste baserriko elementu batzukin berdina gertatzen da. Eskailera edo sarrerako atia adibidez, eraberritzia edo berria egitea askotan koste berdinetan egoten dira. Eta ia beti bezeroak nahiago izaten dau berria. Eta nik neuk ez dut ulertzen, ez? Niretzat jatorrizkoak edo normalian material hobeagoakin egin ja egoten dira, eta estetikoki eta teknikoki be niretzat asko interesgarriagoak izaten dira. Baina errealitatea da berriak irabazten dauela beti. Eta eraberritzearen buruko minontan, kodigo teknikoa. Hormigoizko forjatua, adreilozko itxiturak eta oin berriarentzako pentsatuta dauen kode tekniko hau eta bere oinarrizko dokumentuak baserrian aplikatzia ez da erreza. Beste egitura mota bateko eraikinak dialako, harrizko hormak, egurrezko forjatuak, eta askotan kodigo teknikoa aplikatzia zaila da, batzutan ia ezinezkoa, eta esango nuke askotan kaltegarria ere badala. Eta adibidez, beko irudi hauek estatu frantsesekoak dira, eta bertan egin jaue beraien eraikin tradizionalen, harrizko horma eta egurrezko egitura dun eraikinen ikerketa bat, nola funtzionatzen duten, ze ezaugarri dituzten, ze arazo, ze patologia, eta ikerketa hortatik abiatuta eraberritzeko irtenbide batzuk planteatzen dituzte. Eta nik uste dut, guretzat ere nahiko urgentia dela, guk baserriak aztertu, beraien funtzionamentua aztertu, eta holako soluzio batzuk planteatzia. Bestalde, egia da, eraberritzerako orduan, beti egoten dela elementuren bat, abe buruak horman sartuta egoten dianak, askotan ustelduta egoten dia, edo solibo edo kaperio bat apurtuta, edo harrizko leiho buruak pitzatuta, arrakalatuta, baina horrek ez du esan nahi ordezkatu egin behar diala derrigorrez. Batzutan, soluzio puntualak aplikatu daitezke. Eta azkenik eta bukatzeko, eraberritzetan gaur egun nire ustetan daukagun beste arazo handi bat. Baserria orain arte ustiapena eta bizitokia izan da, azkenengo urtetan eta hemendik aurrera ziurrenik bizitokia eta bizitokia izango da. Baserrien fatxadak jerarkia bat izan dute, altxaira nagusi bat, alboko altxairak eta atzekaldea, normalian itxiagoa, baina baserria bifamiliaduna bihurtzen baldin bada, atzeko zatiak bizitokia baldin bada, atzeko altxaira hori fatxada bihurtuko da. Orduan, nola bihurtu altxaira hori fatxada? Nola bihurtu baserria bi aurpegidun eraikin? Eta uste dut, kasu hontan ere, baserriak aztertu beharko genituzkela, tipologia, bere historia, eta agian bakoitzarentzat, baliteke zaila izatea bakoitzarentzat egitea, baina helduleku batzuk edo kriterio batzuk proposatu ditzakegula
fatxada hauek eraldatzerako orduan. Eta honekin bukatu dut. Azken saioa niri egokitu zait, eskerrik asko Tolosako jauregi honetara hurbiltzeagatik. Niri agian, bai Luisek eta bai Ainoak gai agian konkretuagoaz aritu dira. Ni konkretuki kontatu nahi dizuet ikerketa mundutik, unibertsitatetik nator, eta ikerketa munduak eman ditena, Luisen lana ere ikerketa sakonekoa da, baina akademiatik eta ejekuzioan, tokatu zaiten ejekuzioaren arteko uztarketa baserriaren inguruan lau hitzetan azaltzeran nator. Esan dugu, baserria tipologia bat bezala ezagutzen dugu, eta badago zerbait karakteristikoa dena, ez? Baina era berean, zeintzuk diren bere ezaugarri konstruktiboak edo arkitektonikoak azaltzerakoan ez dago bat ere garbi, ez? Zaila da karakteristika horiek azaltzea, ez? Harrizko horma batzuk, estalki teilatu bat, eta barne zuraje potente batzuk dituena, ez? Baina deskribapen hori baserriarena da eta hainbat arkitektura landako, arkitektura tradizionalek ere betetzen dute, ez? Hemengo baserriek nik uste dut badutela kapa gainjarketa handi bat, da eraikin dinamiko bat, nun garai eman dizkio konotazio desberdinak, izan dituen eraldaketak, ala nola, garaiaren arabera gertatu dira, eta hor kolas handi bat generatu du, ez? Eta, nik uste dut hori da ezagutu behar deguna, eta ez da batera erreza, ez? Horretarako, kapa desberdin horiek aztertu, ezagutu, ikusi behar dira, sailkatu behar dira, eta hor barruan dago, ez? Baserriaren bali hori. Ikerketa baten bilaketan, ez? Unibertsitatetik batesi bat egin behar batek, eraberean kalean, Ibarrola handi baserriaren birgaitzea egokitu zitzai dela, eta, proiektu horren hastapenetan, ikusten ari nintzen, ez? Zeintzuk izan dira bere faseak, ez? Teknikari desberdinekin hitz egiten, ez? Berreskuratu behar du irudi jatorrizkoa, ez? Eta ezagutu gabe ongi gaia, egiten ari naiz, 2006 garren urtean, kapa desberdin horiek pixka bat aztertzen eta ikusten eta ikusten genuen baserri horrek eduki zitzazkela nabarmenak ziren 6-7 fase, ez? Orduan, ze fase berreskuratu behar da, ez? Eta bigarren galdera, zergatik berreskuratu behar da fase zahar bat, ez? Zergatik ez du hurrengo fotograma bat izan behar, ez? Eta, hor ikusi nuen, zegoela ikerketa lerro bat, eta hor hasi zen, pixka bat nire ikerketa ibilbidea, ez? Eskolan. Baina, era berean iturriek etzidaten ematen agian bilatzen nuena, ez? Edo kalean bilatzen nituen salbuespenak ziren iturriekiko, ez? Ez neukan Luisen liburua, ere, hori egia da. Baina, esan edet ezberdina, pixka bat ikusten nuen gauza bat, orduan jabetu naiz, eta berdin pentsatzen dut, kalean eta obran, a pie de obra esaten dena, hor dagoela benetan iturria. Eta baserri baten birgaitzean tripa guztiak asaleratzen direnean, eta kapa desberdin guzti horiek ikusten direnean, eta hor agertzen dela, ez? Eta edatu deten ikerketa, oinarrituta, hasiera batean Ibarrola handi baserrian, Usurbilkoan, eta ondoren Zela baserrian ere birgaitu genuela, Ezkioko baserri zoragarri bat, ikusi genuen, hainbat ezaugarri karakteristiko oso desberdin zituela, ez? Ibarrola handiren kasuan, Tolare baserriaren ezagutza, lehenengo gerturak eta izan nuen, ez? Berniar pare horrek,
palanka erraldoi bat nola jasotzen zuen, nola baserri guztia iaia dimentsionatua zegon palanka erraldoi horretara, ez? Eta ikerketa eta gero tesi batean amaitu dena izan zen, zela baserrian birgaiketan geundenean, bere elementu karakteristiko nagusiena dudari gabe bere zurajea zen, aritzezko zurajea, eta dendrokronologia ezagutuan, ez? Baserri horretan, Arkeolan Fundazioak, bertako laboretegi zuzendaria, Josu Susperregi etorri zen, eta zura horren lagin batzuk hartuta eta aztertuta jakin zezakela baserri horren jatorria zein zen, ez? Zerbaiten bilan ebilen, ez nekien osongi zer, eta hor, ikusi nuen, lerro bat zabaltzen zela, ez? Orduan, suertearekin datatzea lortu zuen, eta 15. erdialdeko zuraje bat zela, ez? Eta handeko oso gutxira, beste baserri bat, Maizgoena, Lazkaokoa, 15 kilometrotara, datatu zuen beste bat, iaia garaikidea, eta nire sorpresa edo harridura izan zen, bi zeharre baketa horiek, zuraje, 15. mendeko zuraje garaikide horiek, bata bestearen gainean jartzerakoan, irudian ez da oso ondo ikusten, baino ez berdinak, baino ia berdinak zirela, ez? Bai ebaketa, bai zutabe horien arteko distantzia, baita ezaugarri konstruktiboetan, ez? Eta konparatiba batean, hasi ginen, ikusita ezaugarri horiek zituzten beste baserri batzuk aztertu, Zela eta Maizgoenatik abituta, Salete, Gorostizu, Uribar, eta Zuaznabar, beste baserri batzuk, haien artean gaur egungo irudiak ez zuena inungo antzekotasunik, benetan jatorri bat eduki zezaketela bera, ez? Edo tipo batean edatua, ez? Orduan, hor ikusten hasi ginen, baserriak eduki dezaken konplejidade hori, ez? Ez da baserri guztietan gertatzen, baina askotan bai, ez? Nun, kanpotik ikusten dugun irudi horren barruan badago beste baserri bat, edo zegoen beste baserri bat, oso irudi desbertina zuena, ez? Guztia zurezkoa zen baserri bat, eta dijoa aldatzen, erabilerak denborak eta erabilerak aldatzen doa, sistema konstruktiboak ere arristatzen hasten da, zuraje erraldoi bat zen pieza arristatzen da kanpotik, barrutik ere, eta espazio gune domestikoa zabaltzen dijoa. Lau hitzetan, lusatzen ari naiz? Momentuz, ez. Lau hitzetan, eta ez da ona ere kontatzea faseka, edo ez da erreza, asmatzea, baina nire ustez badago abitze bat gaur ezagutzen dugun baserri horren irudian, esango dugu, tipologian baino, ados nago Luisek esan duenakin, ez dago tipologia bat, baserri ez da tipologia bat, baino eredu bat, 15. mendeko zuraje bat suposatzen zuena, ez? Eta gero, nire ikerketaren oinarri izan dena guztia estandar baten gainean eraikitako zuraje erraldoi batzuk, ez? Eskala produktiboa duen baserri bat, ez? Eta segurazki bere funtzio nagusia hori zela, produktiboa, bizitoki bat ere, baina bizitokia izango zen ehuneko gutxi bat okupatzen zuena bere volumen hori, ez? Garapen horretan, 17. mendetik aurrera esango nuke, eta Luisek zuzenduko dit, uste dut, hor, zurezko estandar konstruktibo guzti hori eraldaketa bat dago. Sistemak hasten dira aldatzen, arristatzen hasten dira baserri horiek, Gorostizun ikusten dugun irudi hau, aurreko ereduan egin dugun hipotesi horren ondorengo irudia hau litzateke, ez? Egitura mantentzen da, baina itxiturak arristatuak, eta segurazki baserriak zeuken ekoizpen, lurralde ekoizpen tono hori bilakatzen da famili baten bizitoki eta ekoizpen eraikin bat, ez?
noiz arte, 19. mendera arte, 20. mendera arte, ez? Noiz galtzen hasten denean, Luisek ongi kontatu digu, pixka bat galera horren bilakaera zein izan daiteke. Eta noiz da momentu hori, Aurelio Arteta adibidez, bi kuadro hauetan agertzen du garbi, ez? 20. mende hasieran irudikatzen dira baserriak eta bere landak eta bere inguruak, festa bat balitz bezala, eta soinua jotzen, eta roskilla jaten, eta baserriak izango balira marabila bat, eta era berean teknikariak deskribatzen zuten inguru hori osasungarritasun oso maila bajuetan zegoen leku bat. Galtzen ari zen momentu hori, era berean goraipatu genuen gizarte bezala. Eta era berean, garaikidearen beste kuadroa, el puente de Burceña, irudikatzen du, tono hiritar bat, grisa, goibela, personak lurrera begira eta txakurra ere lurrera begira. Kontraste hori, era berean galtzen ari garen momentuan, baserri nomina galtzen hasten den momentu guzti hori. Nik uste dut, lehenengo aldaketa handi bat egon zen, 17. mendetik aurrera, eta baserriaren irudia uste dut asko aldatu zela, eta orain gaude beste egoera batean, domestikatu da era bat, eraikina eta fase desberdin horiek nola irakurriko ditugun, nola aztertuko ditugun. Bukatzeko nik esango nuke, egonkortze batean edo birgaitze batean, bi fase oso desberdin daudela, eta lehenengoa da egonkortzean oinarritua dagona, egitura zura jerraldoi horien egonkortzeak, zura jerraldoia batzutan, beste batzutan ez, baina eskala ematen dio agian, elementu karakteristiko edo konotazio desberdinena, esango nuke eskala dela, Orduan, egiturari egonkortu, forjatuak, bota, teilatua, fatxadak, hor badago lehenengo lanketa bat, eta horretarako uste garrantzitsua dela ezagutzea nola funtzionatzen duen baserriak, eta ados nago ikerketa edo ezagutza bat dagola egin behar da, ikerketa txiki bat eskatzen du birgaitze bakoitzak ulertzeko baserria. Ez dakit egingarria den administrazioetatik lan guzti hori, baino ezinbestekoa. Eta gero beste birgaitzaren beste atala da erabilera bat doitzea, ez? Geroz eta domestikoagoak diren eraikinak dira, geroz eta etxe bizitza bat edo gehiago, eta tendentzia da volumen osoa okupatzearena, eta nik uste dut hori arrisku bat suposatzen duela. Nik uste dut volumen guztiak arnaz gune bat osatu behar du, edatu behar du, barruan, dena okupatzea uste dut maniobrabilidadea mugatuko geniola eraikuntza horiei, Eta, krisialdi energetiko honek ekarri digun ere kuestioak, Ainoak ere aipatu ditu horren gainean, eta ados nago guztiz esaten duenarekin, Kode teknikoak eskatzen duena da bakarrik parametro batetik begiratzen dudala isolatzailearena. Isolatu behar dugu, konbustioa mugatzeko, Baina beste faktore batzuk funtzionatu dute eta ongi funtzionatu arazi dute baserrian, inertzia termikoa bat, eta higroskopia ere beste bat, ezetasuna regulatzeko eta berotasuna jasotzeko harri horma horiek. Hori mugatzen badiogu, galdu arazten badiogu, etxean ikuste dut, konplejidade batzutan hasiko dela, Modu horretan, evaporatzen den ezetasun bat da, inertzia funtzionatzen du egoki, ez dakit, gauza eredu garrantzitsuak daude orlantzeko, kodeak uste dut ez dula ongi laguntzen, eta beste pareko inguru batzuetan, inguru batzuekin konparatuz, isolante bat kanpoko inguratzailetik envolbentean jartzea zer eragin edukiko luken. Alemanian ez dute inongo arazorik, beraien bilbadura zoragarri horiek kanpotik inguratzeko isolamentu batekin. Hemen nik uste oraingoz plantea ezina dela. Eta era berean isolamentu bat jarri eta barruan inertzia zuretzako jasotzen dezu. Edo beste hainbat eredu desberdin interesgarriak. Uste dut gauza asko daudela, baserri asko galdu dira tamalez, eta era berean uste dut asko geratzen direla oraindik zaintzeko. Nik uste dut bide on bat hartu dezakela.
Eskerrik asko. Bueno, gauza pila bat atera dira, ez? Hiru hitzalditxo hauetan. Bueno, kontziente ginean, ez da horrela planteatu genuen, gai asko aterako genitula ezin genuela sakondu denborarik ez dagolako, baina nik uste hemen dagoen perfilagatik ere denok dakigula zertaz ari garen, eta orain tokatzen zaigu, eta gustatuko litzaidake zuen parte hartzea debate honetan ere bai, ez? Perfil asko daude, udal arkitektoak ere bazaudete, administraziotik ere bai hainbat traba dituzue, normatiba betetzerako orduan, beste aldekoak ere bai sufritzen dute, Ainoak aipatu ditu hainbat arau eta arau betetze horiek, eta baita, bueno, Luxe komentatu duen, bueno, aritik nik uste hasiko ginakela, ez? Aipatu duzu, gaur egun, eta deno jakitun gara, baserrien egoera batzuk, ez dakit atzera bueltarik baduten, ez, galdu egin dira. Aipatu duzu ez bakarrik ruina egoera batean daudenak, hondamendi edo zuteengatik, baizik eta ere aipatu duzu zuretzako ere galtzea dela, eraberritze bat gaizki egiten denean, ez, guztiz itxuraldatu egiten denean, zuretzako ere hori, galera bat da, ez, baserrien galera bat eta ondare galera bat. Orduan nik uste, lehenengo blokearekin hasteko, 3 galdera daude, pixkat sentatzeko, hasteko izango litzateke zeintzuk diran desagertzearen arrazoi nagusiak, ja batzuk aipatu ditugu, bigarrenan normatiban zentratuko ginateke, eta 3. gustatuko litzaidake egin diren eraberritzen balorazio bat egitea. Orduan, ondo iruditzen baldin bazaizue, lehenengo galderatik hasiko gara, gaur egungo baserrien egoera aztertzeko, eta izango litzateke, ze arrazoi nagusi ikusten dituzue baserrien galera hori provokatzen dutenak. Hondamendiak, zuteak aipatu ditugu, batzutan arauak ere ez dulako uzten berritzen, edo galera ulertzen baldin badegu ere, desitxuraketa bat ematen dela baserri horretan, hor ere, zergatik eman diren. Orduan ez dakit, hemen maitik norbaitek hitz hartu nahi badu, edo bestela badaukagu mikrofono bat hemendikan, eta publikoko donork hitz egin nahiko balu, baita eskua altxa eta hitza ardezala ere. El problema, estamos en un momento, pues eso, crítico, apocalíptico, o como quieras llamarle, ¿no? En todos los aspectos, en todos los aspectos. Y yo aquí, pues sí, muy bien, muchas gracias por traer la cultura a Tolosa, y nos desplazamos pues hay un poco de distancia muy bien físicamente, pero yo creo que de aquí en adelante las conversaciones estas o los chats tendrán que ser digitales, digo yo, por la contaminación y todo esto. Entonces el problema es global. Entonces aquí se ha hablado muy bien de la arquitectura interior, exterior, la problemática de los caseríos y tal. Ya sabemos el proceso cuál ha sido, ¿no?, de los caseríos. O sea, se están quemando, se están hundiendo, pero no se habla de los usuarios, o sea, de los que viven en los caseríos. Que ha habido una dispersión total. O sea, los caseríos se han vaciado. Pero no solo es el caserío, sino que el caserío está edificado en un sitio concreto, con un entorno, y siempre ha vivido de eso, o sea, del entorno del trabajo. Entonces, pues claro, había una dispersión de la población, ¿no?, de las infraestructuras estas, es un desastre lo que hay. Entonces, falta una cultura social, ¿no?, en coro de toda la población, porque claro, vamos dando la culpa a la administración, que hace fatal todo, que los ayuntamientos, o sea, tienen la sartén, el mango y todo lo demás, y tal, y no puede ser así, ¿no? Y hay que tomar, o sea, es que no valen ni las leyes que hay ni nada, pues ya has visto aquí, o sea, el hormigón, el no sé qué, pero que estamos en un proceso dinámico global, en todos los aspectos, de todas las culturas no, yo eso no sé, lo voy a extender mucho, porque Bueno. En Oresa, o sea, somos 80 o 100 habitantes, pero hace un siglo pues eran 400 o más habitantes, o 500. No, había tantos no. 27 bordas, todas estaban habitadas, entonces hay mucha población en las ciudades que han salido de allí, de ese pueblo. O sea, es anormal totalmente el tema.
O sea, una dispersión y ahora viene la dispersión de las ciudades y todo lo demás, con las danas y con no sé qué. O sea, claro, apocalíptico, no sé, aquí todos nos tenemos que ayudar y salir, sacar adelante como sea el problema. Es evidente que por encima de todo lo que hemos dicho está el cambio de la sociedad. Eso es inevitable hablar de eso, pero aquí creo que hemos reducido el ámbito de nuestra conversación pues a lo que cada uno de nosotros podemos hacer diariamente en nuestra pequeña labor, ¿no? Igual. Porque si te paras a pensar en lo que hablas tú, seguramente no llegaremos a ninguna conclusión. Sí. Aipatu duen bezala oso interesgarria da komentatzen ari zaren gaia, baina hasieran esan duten bezala debatea zentratuko dugu eraikinetan. Zehazten baldin bagara pentsatzen migrazioan edo landalurrera joeten dan, edo zer egina dauka lehenengo sektorean guzti honek, orduan horrek beste bi egunetako eztabaidarako balioko leguke, orduan eztabaida saiatuko gara zentratzen eraikinen mantentzean eta eraberritzean. Ados baldin bagara. Ni esan nahiko nuke besterik gabe oso ados nagola erabiltzailean esku dagola. Bai galerak eta bai birgaitzea sustatzen dunak oso posizio garrantzitsua daukala. Ni uste dut hori arkitekturarekin ikutzen du, baino baserri batean bizi dena eta bizigarritasuna ematen diona benetan horrek salbatuko du, ez? Ikerketa guztiak eta egiten dugu lan guztia, nik horrekin ados nago. Alderaka pasako gara, zuzenean, eta hoia, pixkat Ainoak apunte asko eta ideia asko eman ditu, pintzela da asko, traba normatiboaren inguruan. Alde batetik, bai aipatu dezute, ondarea ez dela ondo ezagutzen, eta babestuta dagoela, Luisek zu aipatu dezu, nola gauza asko babestuta daude, era oso orokor batean, eta baserrien ezagutza falta hori ez dela ondo adierazten babes normatiba horretan, Eusko Jaurlaritzako normatiban akatsa handiak topatu dituzu, eta aipatu dezute ere bai udaletxeetan ere ezagutza maila ez dela behar bezalakoa, eta azkenean bere esku geratzen dira erabaki asko, eta gero batzutan egiten diren esku hartzeak ez direla egokienak. Orduan hori bai, proposamen batzuk egin dituzue, baina hori agian bigarren blokerako dira, baserrien etorkizunerako, ze ideia dituzuen nola hobetu daitekeen guzti hori, baina gaur egun normatiba aldetik zeintzuk ikuste dituzue izan daitezkela oztopo nagusienak edo trabak eraberritze lan horiek edo baserri horiek gaur egun behar duten biztanle edo okupatzaile edo bitzilagunei egokitzeko. Igual, Ainoa, pixka sakondu araudian edo... Nik aipatu ditudanak, azkenian espaldin badugu eraikina ezagutzen eta bere funtzionamentua eta arrizko hormak, egurrezko egitura, teilak, bere osotasunean nola funtzionatzen dauen espaldin badakigu, gero eraberritzerako orduan akatsak egingo ditugu. Ibonek esan dauena, harria badirudi termikoki ez dela isolagarria, ez dela isolatzailea, baina inertzia termikoa dauka eta lehortzeko gaitasuna bustitzen danean. Eta baserrixetan arazoa handixena kapilaridadez datorren ezetasuna da. Kode teknikoak esaten dutzu lurretik 15 edo 25 zentimetrotara moztu eta lamina iragaz, impermeabilizante bat jartzeko, komplikatu xamarra da, ez? Egisa da, horma hori buztingo dela, baina gero lehortu egiten da. Eta gero berriz buztiko da, eta gero lehortu ingo da. Ez da aparteko arazorik horrez, baina kode teknikoak ja derrigortzen zaitu ezetasun hori nolabait estaltzera edo. Eta horren moduan, baserrixetan, zarataren kontrako araudixa betetzia ezinezkoa da. Ze, egurrezko egitura batek ez dauka gutxieneko masa. Orduan, ja, abia puntua ja txarra da. Eta, gero, hori, kode teknikoak ez dau erantzuten. Eta, lehen esan duten moduan, ezagutza batetik abiatu beharko ginateke, eta guk gure eraikinentzako proposamenak planteatu, bideragarriak dianak, eta funtzionatuko dauenak.
Ados zaudete, agian kode teknikoak behartzen dituen esku hartze batzuk, ez direla egokienak baserrien tipologiarako, edo norbaitek zerbait egitu nahi du horren inguruan, bere esperientzia propiotik, edo? Bale, beste gaia, gaur egungo igual interesa gehiago dauka etorkizunean, ez? Nola hobetu dezakegu, baina bueno, gaur egungo egoera honekin, hausnarketa honekin bukatzeko beste galdera bat, neukan planteatua, eta gaur egun egiten ari diran birgaitzen inguruan, ez? Bueno, nire aurkezpen txiki horretan edo gaia kokatze horretan jarri ditut lau interbentzio, ez? Batean ikusten zen, fatxada, bueno, nola kristal handi batekin, ez? Irekitzen zen, atzeko fatxada hori, ez dakit esan dezuna, ez, agian ipurdia ditzen diozuna, ez, atzeko horrek berez hainbeste garrantzia ez duena, baina agian interbentzio baten ondorioz, garrantzia hori hartu dezakeena, ez. Desitxuratze horren inguruan zuk ere hitz egin dezu, Luis, eta egia da, erabilera aldatu nahi baldin badegu baserriena, eta eraberritu, ez, bizitza berri bat eman, baserri horri lehen etzeukan funtzio horrekin, azkenean animaliak ezin dira eduki, hartoa ez dugu edukiko lehortzen o garia edo dena delakoa, hor estalkipeko horretan gaur egun, orduan etxe bizitza erabilera hori edo beste bat baldin bada, sartu nahi badegu baserrietan, akigu tipologia ezberdin asko ditugula, baina, bueno, lehioak handitu beharko ditugu, argi gehiago beharko dugu, ventilazio gehiago beharko dugu, eta batzuetan, jarrituan adibide horietan, era agresibo batean egin dira, ez? Agian batzuetan ondo eginda daude, baserriak ere, zuelako berezko interesik, baina orduan ja, ipatu duzun bezala, agian ja ez da baserri bat, beste zerbait da, ez? Eta hor, beste adibide bat ere azkenekoa jarri dut, ez? Orduan baiten bilatu dut Urdaibaien Bizkaian dagoena, eta hor berez baserri bat bazen, baina bakarrik ruinak geratzen omen ziren, eta itxura mantentze horrekin egurrezko horlako eraikin bat eginda, ez? Beste bigarren irudian ikusten da ere bai barrutikan aipatu dut ere ze garrantzia duen barruko egituraren mantentzeak, ez? Batzutan ondarea garrantzi gehiago daukala, ez? Barruko elementu batzuk fatxada bera edo itxura baino, ez? Baina, gustatuko litzateke zuek balorazio bat egita horren inguruan, eba zuek fatxaden inguruan, barruko egituren inguruan edo ez dena. Ni hasiko naiz orduan. Balorazioa, argazki batekin balorazioa egitea ezinezkoa da niretzako. Zuk argazki hau erakutsita, ni balorazioa ezin dut egin. Ni balorazioa egiteko aztertu behar dut baserri osoa nolakoa den. Eta orduan esango dizut, erantzuna egokia izan den, o ez nire ustez. Edozein proiektu hartzen dugunean eskutan bezala, azterketa egin beharra dago baserri bakoitzarekin. Baserri bakoitzak bere zitasuna da euskalako. Batzuk baloreri gabekoa dira, eta beste batzu berriz, kanpoan daukate bere balore guztia, eta asko gehienak Gipuzkoan barruan daukate balorea. Barruko egitura dira Gipuzkoan gehienak balio dutena niretzako bintzat. Orduan, zer mantendu behar da zerrez, eta gero Ibonek ondo adierazi duen moduan, prozeso hortan zer lortu behar dugu, ze garaitako baserrira bueltatu behar dugu, o ez, orduan, gauza hori erantzuteko azterketa sakona egin behar da. Eta egin behar da, arkitektura aldetikan da historiko aldetikan, esan dudan bezala lehenu. Zati, nik askotan bilatu izan dut, gaurko uneko adierazi moduan jartzeko, kriterio general bezala erabiltzen da askotan, basarria volumen printzipala daukakula, eta erantzkin denak botatzekoak eokentzekoa diala. Hori hola izatea ere ezinezkoa da niretzako. Nik zuk artxibo eta juten bazera, nik bilatu ditut. Basarri printzipala berriago dala erantzkin batzuek baino. Erantzkinak balore gehiago dauke basarria baino. Orduan, denetatik dago, eta ezin liteke generalizatu. Orduan, basarri bakoitzekin, daukasunarekin, lan hori daukasunein, azterketa egin behar duzu.
Eta azterketa horren ondorioz, atea behar dira konklusioak. Igual baserria botatzeko izango da, igual dena mantentzeko izango da, edo erdi bitarteko prozesua egongo da. Nora bueltatu, berdin. Hori ere, ezin da hasieratikan erabaki. Honi behintzat, prozesu hori erabiltzen den nire proiektuentzako. Ez dakit orokortu daiteken ere trataeren inguruan, baino orokorrean iruditzen zait jarrera gehiegizko bat dagoela tono urbanizatu egia edo hiritarregia esoten zaion ematen. Bai fatxadai eta bai inguru gertuari, etxearen inguru gertuari, Ainoak egin du itzaldiren bat gehiegizko pavimentazio batekin eta trataerak agian nik uste dut erreferentzi gehiegi ez ote ditun materialen erabilpenean eta tono urbanoa, sistema industrializatu egiak momenturen batean. Ez dut esaten dena eskuzkoa eta lehen bezala egin bar dela, baino bai tono desberdinak daudela, ez? Eta nik uste dut askotan tono urbanizatu egi hori ez diola baserriari mesede egiten, ez? Galtzearazten dio berezkoa daukan tonoa, ez? Eta gero, birgaitzeak egitura aldetik, berriak, zarrak, egia da, mantendu nahi dela, alik eta gehien egitura hori, eta horre kodearekin talka bat badago, ez? Ze gapirio berrerabili daiteke eta neurritan betetzen du araudia edo ze solairu, ez? Gainkarga, dagozkion gainkargekiko. Ni ezagutu duten esperientziarekin egitura nagusia, jatorrizko egiturak eusten duen bezala, soberan funtzionatzen duen bezala, abe, zutabe eta barrekin, bigarren mailako, bigarren ordenako egitura kaskarragoa da, ze jatorrian eta hori eredu zarretan jarraiak ziren gapirio eta beska batzuk demorarekin mozten joan dira eta tarte bakunetara joan dira eta hori egituralki ere prestazio mugatuagoa dauzka, ez? Hor badago konglomeratu bat eta gero araudira zoaz eta ez dizu erreza jartzen, ez? Orduan, hor nik usteet frikzioa handiko gaiak daudela alderdi horretan, ez? Keixo. Atxaldea. Nire perfila desberdina naiz, ez naiz arkitektoa, nekazaritzan teknikaria naiz, eta Damazkit 23 urte lanian Zizurkilgo udaletxean, ez? Orduan, badakit gaur bakarrik aipatuko dugula eraikina, baina inoiz ez dugu baztu behar dijoala eraikina, eta eraikina finkabeak inguruan daukagun guztia, ez? Nik pixka bat, praktikan hiru kezka, nahi nizkizuen pixkat helarazi azkeneko urtetan eraikinari dagokionez, ez nahi sartuko inguruarekin, nahiz eta iruditzen zaiten batera joan behar duen gauza badala, baina eraikinari dagokionez azkeneko urtetan iriste zaizkigu eta zueide bai sortatuko zitzaizuen, pixkat berrera ekitze hori ere egin alizateko etxe bizitza horretan, etxe bizitza bakarreko eraikina zan horretan, 2 etxe bizitza egitea, 3 edo 4 etxe bizitza egitea, ez? Eta hori galdetu nizuen bat, pixkate arkitektura aldetik hori pixka bat aztertu dezuten nola egin daiteken, eta gero segregazio ez bakarrik eraikin hori 2, 3 edo 4 etxe bizitzan zatitzearen aukera bezala birgaitze hori egin alizateko, eta gero segregazio horizontala izango litzakela beste pausu bat eskatzen denia. Bestea da, birgaitzeak gariztiak diala, eta orduan gertatzen nahi zaigun azken aldian da, eraikin hori geratzen nahi diala, horiek erostea dauzkaten jendearen eskutan, eta azken aldian etortzen diran aldiala atzerritarrak, bai estatu globalizazioan eta bai estatu batutik, Belgikatik, horrelakoak, izaten nahi dira, baserri horiek eraikin bezala erosten nahi dianak, baina gero soberan dauzkatela terreno guztiak. Eta bestea da, pixkat, kezkatzen ziten,
Azara, eta hori pixka bat zuri, bai? Pozten naiz eta eskertzen dut pila bat gaur honea etortzea. Zuen arlotik ere, landa ere mugiko kezka bat adierazten dezut eta nintzaudetela. Baina kezkatu dit, aipatu dezutenen beste erabilera batzuk baimentzea landa ere mugan eta eraikin hauetan, ez? Ze horiekin ere bertatzen zaigu. Beste erabilera horiek gehien bat izaten diala, izaten nahi diala, ostalaritzakoak adibidez. Sortzen dutelako ere mugan, jatetxeak non igual ospatzen dian, ezkontza, ez? Zola, eta horrekin ere nire kezka adierazten nahi dit. Eraikin horren berre eraikitzean eta erabilera aldaketa horiekiko, ez? Nola gauzatu ere gauza horiekiko. Mila eskerrak. Eskerrik asko zartzeagatik, nik uste komentatu duzun gaiarekin agian bigarren blokera pasa gaitezkela, bigarren blokeko lehenengo galdera hori bera da, ez? Ea, ze erabilera sartu dezakegun, ze bat egiten dugunean, zer dagokion basaio bati, edo nola egia da aipatu duzu Luis, ez dago la tipologia bakarra, baserriena, ezin da orokortu, inoiz banan ikusi beharko litzateke, baina orokorrean bai planteatu duzu oraintxe gai bat, ez? Baserri bat 3-4 etxe bizitzetan banatzeak ekarritzaken arazoak eraikineri eta ondokoari, baina esan dugu ez dugu hitz egingo landalurrean izan dezaken eragina edo herrian, ez? Bestela asko luzatuko ginatekelako. Orduan, Azara nahi baduzu, nola zuzenki. Vale, eskerrik asko. Muchas gracias por la pregunta. Nosotras desde el Departamento de Movilidad, Turismo y Ordenación del Territorio lo que decíamos es que era importante generar también este debate y reflexión en torno a los usos que puedan tener los caseríos, porque en este momento en Guipúzcoa estamos en datos históricos en lo que al turismo se refiere y estamos hablando de que es el 7,1 del PIB ya en Guipúzcoa. Es decir, por lo tanto, como decía en mi intervención, yo creo que es importante ser capaces de abordar este tipo de retos ante los que nos encontramos. También decía que era importante también que quedase claro que lo decíamos en determinados casos, es decir, teniendo en cuenta la importancia que tiene toda la reflexión que estamos llevando esta tarde aquí en Tolosa en lo que al mantenimiento y preservar también, ¿no?, nuestra identidad y nuestra cultura, y por ello tiene que ir de la mano. Y en ese mismo sentido hablaba de turismo regenerativo porque estábamos queriendo dar un paso más y no solo hablar de turismo sostenible, que sostenible ya tiene que serlo, sino que el perfil de visitante que venga a Guipúzcoa no solo nos respete a nivel cultural, a nivel identitario, sino que nos ayude también a preservar lo que tenemos, a preservar el territorio, a preservar nuestros valores. Es decir, que sean guardianes también del territorio como queremos ser el resto de personas que lo habitamos. Entonces, entendíamos que teniendo en cuenta la parte económica y el peso que está cogiendo el turismo en Guipúzcoa, tenemos que trabajar de qué manera esos flujos turísticos los llevamos al resto de Guipúzcoa, no solo a la capital, porque a la capital llegan y que lleguen también durante todo el año. Y por lo tanto, esa riqueza que genera la industria turística se reparta también de manera equitativa en todo el territorio. Y para ello entendíamos que un gran reclamo podría ser que en casos determinados, es decir, no en todos, que pudiésemos reflexionar y abrir el debate de si esos usos podrían ser factibles o no y de qué manera eso podría repercutir de manera positiva en el territorio y en la economía de las familias de aquí de Guipúzcoa. No sé si he intentado ser breve, pero bueno, que no sé si he respondido o no a la pregunta que me realizabas. No, claro, eso decía, es decir, nosotros lo que decimos es vamos a abrir ese debate, vamos a reflexionar con expertos y expertas y vamos a ver en qué condiciones se puede llevarse esto a cabo, ¿no? Es decir, es para ello, vamos a poner sobre la mesa este debate. Es decir, aparte de otros usos que tengan que darse, también esto, y insisto, es el 7,1 del PIB ya en Guipúzcoa y cada vez está cogiendo más peso y no queremos crecer por crecer, es decir, no estamos diciendo que vengan más turistas, es decir, lo que queremos es que vengan durante todo el año, que pernocten durante más tiempo, que vengan también al interior de Guipúzcoa, porque estamos viendo que está habiendo cierta saturación en la capital, en la parte de la costa también, y por lo tanto tenemos que atraerles a la parte del interior. Y el caserío es parte también de nuestra identidad y por lo tanto creemos que tenemos que también explotarlo de esa manera y generar también ese respeto en ese sentido. Pero
abrimos el debate y hablamos sobre ello y lo ponemos sobre la mesa, y siempre teniendo en cuenta que cuando hablamos de esa riqueza económica estamos también hablando de generar empleo y que tiene que haber también relevo generacional, que tiene que haber una formación, que tenemos que profesionalizar también el sector, es decir, pero que estamos ahora en ese debate y por lo tanto es necesario que entre todos y todas podamos abordar los distintos ámbitos del turismo y la transversalidad que tiene también el turismo en nuestro territorio y los distintos sectores que podemos estar también hoy aquí y formar parte de ello. Bai, Ana. Bueno, yo no quería decir mucho, pero ya me ha tocado la... Donosti ya le ha echado el turismo. O sea, ahora solo falta que los 4 que nos quedan en el pueblo nos los echen también. O sea, que vengan los superpirgaltzailes, porque esos son los que van a arreglar estos caseríos maravillosos, van a venir, van a montar los hoteles de la hostia y van a ser los que van a mover eso, ¿no? Y todos los demás seremos Kellys limpiando y ya está. Entonces, tenga un poco de cuidado. A mí me parece una falta de respeto decir que se va a poner hoteles en todos esos caseríos que no se pueden tocar. Y, por favor, estudien quién vive en el caserío, cuánta gente hay. Están solamente 2 personas mayores, los demás tienen que ir. Es que ya vale, con los caseríos y toda esta movida maravillosa de ai, zutabea, hemendiko jarriko dut, eta beste aquí zer, eta ez mutua, barrilla, eta ez, begiratu eta begiratu zein bizi da, eta jende gaztea june egin behar da, ez da dirurik, hoi konpontzeko, ustutzen, herri guztiak ustutzen. Eskerrik asko, Ana. Lo único konturatzen ari naiz, agian ari garela hitz egiten pixkat eraberritzen dugunean ze ondorio ekar ditzaken herrira, ez? Eta esan dugu hori debatetik kanpo utziko genuela, ze bestela egia debatea askorako ematen duena, ez? Landa lurran etorkizuna, eta hori 2025ean tratatuko dugu bai edo bai, ze oso importantea da nora migratzen ari garen eta nora eramango ditugun hainbat kontu, gertatzen dian hiriburutan eta nola mugitukan. Horri buruz hitz egingo dugu 2025ean. Orain saiatuko gara zentratzen eraikinean eta bere eraberritzean. Orduan atera dira hainbat kontu, etxebizitza bat edo 2 edo 3, erabilerak hotela izan zitekeen edo ez, agroturismoak badaude, ez dakit jatetxeak ere badaude, baserrietan, ez dakit beste erabilerarik edo apropos ikusten dezuen tipologia ezberdin hauek bildu ditzakeenak, ez? Eraberritze mailan, bai? Gero ondorioak izango ditu noski populazioan eta inguru guztian, baina hori beste baterako utziko dugu, bai? Orduan horren inguruan, igual, etxebizitza bat edo beste... Bueno, zenbat etxe bizitza galdetu duzunean leno, Zizurkilgo kasuan adibidez, erantzuna berriro ere berdina emango dut, da ezin liteke orokorrezan zenbat etxe bizitza basarri batean. Basarri kaso bakoitza desberdina darako, adibidez. Zizurkilean hitz egiten ari baldin bagera, Salugarate basarria erorita dagoena hartzen badu badeuzu, han bizitza bat sartuko da bakarrikan, ez gehiago. Albokoak eta botatzen badizkitzu eta garbitzen baduzu bizitza bat. En cambio, Plaza Etxeberri jatetxea zeukena etxe hori hartzen baduzu, segurazkoik 3 etxe bizitza ondo sartu lehizke ezar kaltetu gabe baserria bera. Orduan, basarri bakoitza behar du bere azterketa behar du ikusteko. Ezin liteke erantzun etxe bizitza bat, 2, 3, 4 zenbat egin liteken. Hori da nire irizpidea. Ezingo dugu aldatu guk. Orduan, ondare hori nire eskutara etortzen danean proiektua, zer egin dezaket hor dago nik egin dezaketena. Eta nik ikuspuntu hortatik esaten dut, egin behar duzu azterketa bat, kalte gutxiena, guk proiektua egiten dugun bakoitzean, kaltea egiten dugu beti. Beti. Zerbait, gutxi, asko, izan liteke segun zer egiten dugu, baina beti obra bakoitzak kalte bat egiten dugu. Oain, lortu behar duguna da, egiten dugun mesedea, handiago izatea kaltea baino. Orduan, hori baloratzen dugu, eta hori baloratu, eta guk horrela lan egiten dugu. Beste gauza horiek ez daude gure eskoan da.
Kalte gutxina. Baina horrela bizitza etortzen din jendea, hori da kanpo lan egitenak. Baina hori ez dago gure esku aukeratzea. Gauza. Problema soziopolitikoa da. Hori da, horregatik. Ez dakit nahi bazue, bueno, ja gauza gehienak atera dira, ez? Baina igual jarri dezakegu, gure fokoa orain babesean, ez? Ondarearen babesean eta erabilera aldaketan, ez? Agian ez dakit sobreprotekzio batek ere eraman gaitzaken baserri hori bera galtzea, ez? Azkenean oso babestuta baldin badago guztia, ezin dezu eraldatu eta beraz ezin dezu erabilera aldaketa hori egin, ez? Nun dago oreka hori, ez? Baserri batzuk kondenatuak daude ondatzera dana mantendu behar delako eta ezinezkoa delako horrek duen kostoa edo museo batetarako bideratzen da. Edo ez dauka besterik, edo zenbaitetan agian excepzioren bat egin beharko genuke eraberritzeko eta beste erabilera bat emateko baserri horri, ez? Nun dago oreka hori, nola ikusten dezue gai hori, babesa eta erabilera eraberritzearen artean. Balitik elementu batzuk sakrifikatu beharra egotia, momentu konkretu batzutan bisen arteko oreka bat lortzeko elementu batzuk sakrifikatu beharra igual egongo da, ez dakit. Nik bai lehen Luisekin komentatu dut eta adibidez ondare historikoa, baserria berritzerako orduan, ondare historikoan, Bizkaiko Diputazioko ondare historikoan konsulta egin izan dutenean, harrigarria da, askotan erantzuna izaten dalako, adibidez, baserri baten mirubuztana, hirugarren isurkia, ez da interesekoa. Soliberia hau ez da ondarea. Eta holako zehaztapen pila bat egiten dituzte, nahiko era errezian, eta isa beti bezeruak hori ulertzen dau, beraz, bota daiteke. Eta hor, ondareakin, bueno, igual gaiz, altatun gaiz, ez dut gaiza jarraitu, baina hori bai aipatu guran eben lehen ondareari buruz aritu garenean, ez? Ez dut erantzun, beraz, Ibonek erantzungo da. Nik uste dut, lehenengo gauza egin behar dana da ezagutu behar dezu eraikina eta zer eskaintzen dizun, ez? Askotan, uste dut joaten garela klientearekin eta arkitektoa eskutik askotan eta nahi dezu txertatu barruan erabilera bat eta ez diozula entzuten baserriari askotan, ez? Nik uste dut baserriari entzun bartzaio, erabilera aldetik, egitura aldetik eta zer eman dezaken, zer egin dezaken. Nik uste dut hortik badagola zerbait ere, ez? Ondarea izan behar du, birgaitzea bukatuta gero ondare izaten jarraitu behar du. Eta nik uste dut horretarako ez dagoela eredu bakar bat. Ez dela abitzetik hau egin behar da ondare izateko, aztertu behar da, ikusi behar da, eta seguraski elementuak ikutu beharko dira, existitzen diren elementu batzuk, baino kriterio batekin, atzetik egon behar du nik uste dut kriterio bat, ondoren ondare izaten jarraitzeko eta onurak kalteak baino gehiago izateko, ez? Luisek esan duena, orduan. Nik uste ez zaila dela arautzea eta desde luego ez dut konpartitzen, abeska hau ondare da, bestea ez, badaude elementu batzuk oso esanguratsuak direnak, baina irakurketa orokorragoa izan behar duela uste dut. Ondarea da multzo bat, ez? Ezaugarri desberdin askoren multzo bat. Orduan, ez dakit. Bale, esaten aritzetenak eta ordularia begiratu eta ez egu denbora asko geratzen da nik uste eta hau izango dela refleksio garrantzitsuena jardunaldi honena. Ideia nagusia asko atera dira, baina nik labur bilduz esango nuke ezagutza falta dagoela, izugarria, ez dagoela inunen reflejatua, zer dan baserri bat, ze tipologia dauden, ze elementu dira historikoak, horren evoluzioa zein dan, ez dago, Luisen liburuak enduta eta beste publikazio, baina oraindik asko egiteko dago, eta beraz administraziotik ere bai zaie batzutan aurre egiten etortzen zaizkien espedientei, ez? Eta horretatik agian, ulertu dezakegu gertatzen ari dana gure ondare honekin. Orduan ikusita hau horrela dela, eta nik uste ez dagoela zalantzarik horretan, zer ikusten dezue egin behar dela?
esan dugu orokortzea dela etxairik nagusiena, baserriena, orokortu egiten dugu, kode teknikoa denerako balio du, etxe berri bat egiteko, baserri bat berritzeko, normatiba orokorra da, ez da zehatza, baserrientzat, berdina ondareekin, aipatu dezu, hau, ez dakize, bagian zehatzago izan behar da, ez lan batekin behar da baserri bakoitzean, ulertzeko nun dagoen bere interesa eta zer da babestu behar dena baserri horretan. Orduan guzti hori horrela jakinda, Ainoak ere aipatu du, badaudela hainbat erraminta, Frantzian eta Italian badaude pila batez, eraberritzeko soluzio konstruktibo berezi batzuk. Ez da berdina hormigoiarekin eraikitzea, edo 15. mendeko egurrezko egitura batekin lan egitea. Baina guzti hori ez da kontemplatzen araudietan, eta berdina aplikatu behar dugu, eta resistentzia berdina, isolamendu akustiko maila berdinak eskatzen digute eraikin berri bat edo baserri bat berritzerakoan, eta hori zaila da gero, eta zer esanik ez, diru kontuetan sartzen baldin bagara, jabe bati, aipatu bezala, edo 4 etxe bizitzetan, edo 5 etxe bizitzetan banatzen da, torla gastuak ere, edo kooperatiba bat egiten da, edo dena delakoa, edo bestela horri egin bar zaio, gastu horri kontutan hartuta ere, eskulana oso garestia dela, gehiago olako lanetan sartzen baldin bagara, Orduan guzti hori, nik uste oso argi azaldu dezutela, zein dan daukagun arazoa, nola ikusten dezue, aipatu dezu Luis ere, segun eta ze babes maila daukan, agian, edo uste zuk aipatu dezula, diru laguntza handiagoak izan barko liratekela, azkenean ondarea guztiona da, propietatea pribatua da eta norberarena da, baina ondarea guztiona da, eta hor ere, administrazioak ere esku hartze bat egin behar du, eta lagundu hori mantentzen, eta esaten nola mantendu behar da. Nola uste dezu egin daitekela guztiak, ez da erretxa badakit, baina etorkizunera begira aldaketarik egon daiteke, guztiak mantentzeko eta baserriak ez ondatzeko, nola ikusten dezu. Ez dakit, nondik hasi. Administrazio batik hasiko naiz, errazena data. Administrazioak egin liteke batetik laguntza ekonomikoa, hori beharrezkoa dalako, nik egin ditudan lan guztietan behintzat jenteak eskatzen du laguntasuna, laguntasunik gabe jendearentzako historio guzti hau kontatu, baino dirua da azkenean. Orduan, nik uste administrazio bakoitzak bere neurrian egin dezakela zerbait. Udaletxeak lizentziaren ekonomia aldetiken egin liteke, tasarekin ebai, eta barra. Kulturakoak laguntza baduzkate, ez azkeneko urtetan da ez behar bezalakoak, esango nukenik, baino ematen du zerbait, eta Euskal Gobernuak ere jarri beharko lituzke nik uste bere laguntzak, hori administrazio aldetikan. Gure aldetikan, bai, zuk esan dezun guztia pausoak dira, batetikan kolegiotiken, edo ez dakit nundikan, edo administrazioa beak ere, aurrera pausoak ematea dauden legeak inde guretzako marko, nola lan egin marko bat jartzea ona izango litzake, zatik esan dugun bezala, baserrian buruz ez dugu ikasten guk gure teknikoki ez dakigu, azten gehanean zer dan estruktura bat, ez dakigu nola funtzionatzen duen, etxe berriak egiten dare gutxi, baino pixka gehiago, baino etxe zarrakin da ez dakigu. Orduan, hori bakoitzak ikastea eta laguntza bat eukizkeo ona izango litzake. Orduan, kolegioak egiten dituen bezala bidez da horrelako zerbait laguntasun teknikoak eta egitea eta ona izango litzake, danantzako. Eta, gero, hau ere, administrazioarentzako, nik neure sarreran aipatu dutan bezala, nik uste katalogazioak egin behar dira asko hobeto. Gaur egun nik uste ezin ditekela, gaur egun dagoen udaletxe batzuk eta ondo daude, baina besteetan oso oker daude gauzak. Hori erreza da gaina egitea eta hori egin beharko lukete udaletxeak.
eta zuek Azken ronda ja izteko, Bai. zira demoraz larri gabiltza, hori zuet zerbait egitu eta publikotik ere bai, eta ja itxikengo dugu. Administrazioa saritu da Luis, eta gu unibertsitatetik, uste dut unibertsitateak ere gehiago egin dezakela. Ikerketa mundu bat dago, ikasle askok, ikasi ikerketa munduan aritu nahi dira, eta uste dut sustatu behar den gai bat, lan handi bat egin dezake ikasle batek, difusiorako, norberak ikasteko lehenik, eta ondoren ere difusiorako, ez? Orduan, nik uste administrazioak, unibertsitateak, generatu behar dula ezagutza eta difusio hori, ez? Nik uste dut aldat hobetzen ari dela, ere oroar, baino agian gehiago behar du. Oraindik eta gehiago eta falta da, ez? Falta da. Baino hortik pasatzen da, ez? Beste leku batzutan badago, ez? Badaude administrazio edo administrazio alorrak guzti hau sustatzeko, ezagutza hau sustatu eta difunditzeko, ez? Orduan, unibertsitatean daudenek ere uste dut badaukagula zer hobetzeko eta zer egin alderdi honetatik. Hola, yo soy Silvia Ortiz Delguea, arquitecta, y me he dedicado en toda mi vida a rehabilitar caseríos. Yo lo que creo es que uno de los problemas más grandes que tenemos es que no hay mano de obra. Entonces, los artesanos que conocían la madera ya se están jubilando dentro de 5 años máximo. No va a haber, ahora para encontrar un cantero bueno es dificilísimo. Para encontrar trabajadores de la madera es dificilísimo. Entonces, yo me estoy encontrando en la situación actual en la que me he ido de una obra porque iban a tirar el caserío. Yo es que digo, pero qué barbaridad, y hay técnicos que firman eso porque es que no sé cómo lo hacen, ¿no? Pero yo me refiero que hay muchísimos problemas. Primero es el de la mano de obra. Otro es que los caseríos, muchos de los caseríos son increíblemente grandes para una familia de 4 o 5, las familias ya no son de 6, 7, 8 como de antes o de 20. Entonces, económicamente es que es inviable, es que es totalmente inviable. Yo he hecho actuaciones en caseríos dejando el caserío y actuando en una parte muy pequeña porque hay gente joven que se atreve. Y yo, desde luego, hay gente joven maravillosa o no tan joven, ¿no? Pero que se meten en proyectos que son, digo yo, ojo, si la pareja continúa es increíble, ¿no? Porque es, económicamente ya os digo que es inviable. Luego hay caseríos, casualidad, he ido a Regil, a un caserío que arreglé, y he visto varios que se han caído. Es que me refiero que yo creo que hace falta un análisis filosófico, ideológico, de qué queremos, cómo queremos que sigan los caseríos, porque muchísimos se caen. ¿Por qué se caen? Porque son de muchas partes de familiares. Entonces, si no están todos, no los pueden vender y es muy complicado. Pero luego siempre nos encontramos con que no podemos cumplir la gran mayoría de las normativas. Y al final dependemos de la benevolencia de un compañero arquitecto municipal en un ayuntamiento que haga la vista. Es un caserío. Pero claro, hace falta que sepa lo que es un caserío, efectivamente. Nosotros hemos tenido esa suerte prácticamente siempre, pero es un baile. Entonces, claro, aquí no podemos pedir ahora una figura especial para el caserío, del código técnico, pero apelo a los compañeros que cumplen la función del arquitecto municipal de que sean colaborativos. Eskerrik asko beste norbaitek parte hartu nahi du. Entonces, ahora tenemos herramientas, ¿no? La digitalización, la inteligencia artificial. Entonces, claro, la Diputación ya ha hecho la cartografía, ¿no? de todas las parcelas y tal. Pues bueno, se podía hacer edificaciones e infraestructuras, porque hay muchísimas infraestructuras de molinos antiguos y que están abandonados. O sea, todo eso se puede captar, ¿no? Y determinar lo que se hace, ¿no? Pero globalmente todo, o sea, no solo los hábitats, sino que también las infraestructuras, digo yo, porque se han derribado un montón de presas. Ahora están diciendo en Valencia que es una barbaridad tirar las presas. Ya sabemos la problemática. Claro, estamos en una educación verde, ¿no? Es mentira. Antes que la verde está el azul. O sea, el planeta es azul, no es verde, ¿eh?
Entonces, aquí estamos en un sitio en Tolosa que es problemático en ese aspecto de inundaciones, entonces habrá que prever eso antes de que vuelvan los desastres. Eskerrik asko beste norbait, bukatzeko. Vale, bueno, nik uste dut, ja bukatzeko, argi geratu dela, hemen gauden guztiak baserriak maite ditugula, ondare bat daukagula, eta horren jabe bagara, baina argi geratu da ere ezagutza falta handia dagoela, eta ezagutza falta hori ez badegu moldatzen, ezingo dugula behar bezala gure lana aurrera eraman. Orduan, lan asko daukagu egiteko, bideak ez dakit nire izango dian, baina hemen administrazioko jende asko dago, orduan hortikan ere imarko dugu, kolegiotik ere bai zerbait bideratu beharko dugu, guzti honetan sakontzeko, eta araudia, aipatu dezu ezin dela aldatu, baina agian aldatu daiteke, eta kode teknikoa ordez beste araudi mota bat planteatu, berezia horrelako kasuak aurrera eraman alizateko, eta ez udal arkitektoak sartzeko edo zein arazotan. Orduan, besterik gabe, eskerrik asko guzti hori tortzara.